Kaixo eta ongi etorri triatloia maite dut txokora. Gaurkoan ni, Andrea Larrea eta Naia Zeziaga honekineko dietista nutrizionistak egonko gara zuekin. Gu dietista nutrizionistak gara eta konsultak pasatzaz gain formakuntza ezberdinak ematen ditugu. Eta gaur batez be azalduko dutzuegu triatloi bat aurrera eramateko orduan elikadura aldetik ze gauza hartu behar dian kontut. Lehenengo galderakin hasiko naiz, bai? Proba baino lehen, zer jan behar da? Badago jarraitu beharreko gomendiorik eta hidratazioaren inguruan? Kontutan hartu beharreko nutriente nagusi izaten da karbohidratoa. Karbohidratuen funtzioa energia ematea da, orduan gure glukogeno depositoak edo energia depositoak beteta eduki beharko ditugu proba hasten dugunerako eta kotxe bati gasolina saltzen dutzagun moduan bidaia bat hasi aurretik, gure gorputzari bai, energia sartu beharko dutzagu triatloia hasi aurretik. Orduan, gomendatzen dena da, gutxi gora bera, aurreko bi egunetan edo karbohidratotan aberatzak diren elikagaiak hartzea bazkaltzeko, afaltzeko, gosaltzeko, edo bakoitzan otorduak egiteko dituran arabera, eta pasta, arroza, patata, boniatoa, kuskusa eta holako elikagaiak sartzea gomendatuko gauen aurreko egunetan. Gomendatzen da bai zuntz ingesta edo murriztea. Batzutan igual olako proba baten aurretik nahiko urduri egoten gara eta urduritasun horrek eramaten gaitzu digestio arazoak eta aurkitzera. Orduan igual zuntza konsumitzen badugu kopuru altuan, igual berakoak edo ikitzeko barrizkoa edo probabilidadea handitzen da. Orduan gomendatzen da hori bai murriztea. Hartzen dien proteinak hobeto ahalik eta gihartsuenak izatea, adibidez oilaskoa, arrautza, gantze ingestaren murriztea gomendatuko litzateke egun horretan. Gantzak egiten dauena dalako digestioa motela izatea. Orduan, gomendatzen da, behintzat, edo ez da gomendatzen digestioa motelitzea egun horretan. Eta gero oso importantia da hidratazioa, batzutan ahazten jaten zerbait dalako eta ondo hidratatzea garrantzitsua izango litzateke. Eta proba bitartean ze jan behar da? Karbohidratoak, gelak, edari isotonikoak zer da benetan komeni dana? Arreta jartzen dutzagunak die 3 punto. Alde batetik karbohidratoak, beste alde batetik ura edo hidratazioa, eta beste alde batetik sodioa edo gatzak, ez? Distantzia motza danean edo laburra danean, igual ez dagoelako denborarik ematen zerbait sartzeko edo karbohidratoak sartzeko, orduan ez daukagu zertan sartu. Baina distantzia ordubetetik aurrerako modalidadeetan gomendatzen dena dela sartzea karbohidratoak, lehenengo orduan aurretik sartutako dana agortzen doia, eta ordu batetik aurrera gomendatuko zen karbohidrato horren aportea handitzea, depositoak agortzen doia zelako. Gomendatzen da, minimo gutxi gora bera, oso personalizatua da eta pertsonaren arabera egin beharko zen, baina minimo 30 gramo karbohidrato hartzea orduko eta gero maksimoa izan alda 90, 100, 120. Beste alde batetik hidratazioa bai izan dugu, olako probetan asko izerditzen da, orduan izerdiarekin ura galtzen da, eta ur hori berreskuratzen joan behar da bai, gomendatzen da, 20 minututik aurrera gutxi gora bera ura hartzen joatea. Egun beroetan arreta gai hau jarri beharko zotzagun horrei, eta gutxi gora bera orduan 500 mililitro hartzea minimo, eta gero gatza da bai. Esan dugu izerditzen dela eta izerdiarekin ura galtzen da, horrek esan nahi dau, gatza da bai galtzen dela. Orduan sodio hartzea garrantzitsua izango da, gutxi gora bera 270 miligramo, 600 miligramo artean izaten da, orduan gomendatzen da hartzea gomendatzen da sodio aportea, orduan hori egiten saiatu beharko gineak edo bai. Eta gero ikusitu emakume asko hartzen dagoela parte erronka honetan eta askotan hasi diala baraurik entrenatzen bai gehiago. Horrek arriskuren badako onurak dakar, ze esango zeben? Ez da berdina, baraurik entrenatzea edo utxik entrenatzea. Gauza bada, baraurik entrenatzea hau da gozaldu gabe, eta beste bat, depositoak utzik edukita entrenatzea. Gozaldu gabe entrenatu ezakegu, baina aurreko gauean karbohidrato aporte bat hartu, eta gero, gozaldu gabe urten, baina gure depositoak beteta dauz, eta horrekin energia dugu hurrengo gunean kirola egiteko. Baina ez da mundu danandako baliogarria, ezin dugu esan gomendio orokor moduan ez baraurik entrenatzea ona da, ze pertsona batzuendako bai izango da, baina beste batzuendako ez. Orduan, kasu horretan aztertu beharko zen pertsonaren
egoera bai ordutegiak, bai zelako disponibilitatea daukon elikagai konkretu batzuk sartzeko, eta horren arabera egokitu plana. Orduan, eta gero, baraurik entrenatzen hasi gure pertsona baten dako, nik gomendatuko notzena da poliki-poliki joatea, ez? Ez lehenengo egunean ja hasi eta ez dakitzen bat kilometro egin, ez ebes janbarik, ez badago ohituta behintzat. Azkenean bakoitzak daki bere gorputzak zelan funtzionatzen dagoen eta bueno, iruen aldau. Azkenean elikadura entrena biharreko zerbait. Hori da. Eta indar entrenamentu baten aurretik eta igerik eta saio baten aurretik ze elikadura gomendio hartu beharko behin kontutan? Egia da, igual, resistentzia kirolak dauzela lotuta karbohidratoekin eta indar ariketak beti proteinekin, ez? Baina batzutan indar ariketetan bai karbohidratoak hasten jatu, ez? Beharrezkoa da, energia eukitzea olako momentutan, eta aurretik adibidez karbohidratoetan aberatzadan zerbait hartzea interesgarria litzateke. Eta gero, ostean bai izango dela garrantzitsua, resistentzia kiroletan bai, baina indar kiroletan batez be, proteina aportean handitzea, azkenean muskuluen desgaste bat dauelako, eta proteina horreik muskuluei lan errez esan da, jaten emuten dutzielako, eta hori reponiru behar dalako, ez? Vale, eta bueno, beti saiatuko gara beti be elikadura ohitura osasungarriak sustatzen beraien errendimentua hobetze aldera, baina suplementuak, gelak eta holakoak erabilialdia noiz bai, noiz ez, ze arrisku eduki al daue? Suplementuen kontua egia da, oso modan dagoen zerbait dela, baina ez dela derrigorra. Ematen da derrigorrez hartu behar diela gelak, isotonikoak, gatz pastillak, baina ez daukogu zertan hartu. Elikagai naturalekin bai, heldu algara karbohidrato aporte horreitara. Platanoa edo fruta, membrilloa, datillak edo fruta lehortuak, fruta trituratu potito honek bai izan aldie aukera egoki bat karbohidratoak sartzeko. Eta gero, suplementuak esan duten moduan derrigorrak ez die, baina baliagarriak izan aldie. Suplementuekin be, kontu zibili behar da, jakin behar da, evidentzia daukien suplementuak aukeratzen eta danak ez dabe balixo, ez? Eta, guk adibidez, igual, ez dugu gomendatzen entrenatzen bakoitzean suplementuak erabiltzen. Bai, azkenean triatloia moduan, ez da joango entrenatu barik, elikadura be entrenatu inbida triatloian aurretik. Eta gero, kontutan hartuta hori, ikusi dela pinin bat hilerokaren fase ezberdinak errendimenduan eragin ezberdina dakoila, ez dakit elikadura aldetik zerbait kontutan hartu bihun be bai horrekin lotuta. Azalduko dut gutxi gora bera, gomendioak zelan, edo zer gomendatzen den fase bakoitzan. Adibidez, hilekoaren zikloa kontuan hartuta, fase folikularrean gertatuko jakuna zen estrogenoak altu egongo zela, orduan gertatzen dena da gure gorputzak daukela sensibilitate gehiago insulinari. Hor normalean sentitzen gara energia gehiagokin eta adibidez karbohidrato aportea momentu horretan handitzea garrantzitsua izango zen. Gero etortzen da ovulazioa eta ovulazioan gertatzen dena da normalean igual sentitzen dugula gauze gehiago, orduan azetasuna sortzeko edo gure gorputzari gomendatzen jako proteina ingesta da handitzea eta gantzaren irensketa handitzea bai interesgarria izan alda. Gero ostean tertzen da fase luteoa. Eta fase luteoan gertatzen da folikularrean gertatzen daren kontrako, ez? Igual estrogeno jaitsiera bat egoten da eta insulinarekiko resistentzia, insulinarekiko sentsibilitatea bajatu itzen da. Orduan gure gorputzak murrizten dau karbohidratoak xurgatzeko gaitasuna. Orduan hor bai gomendatzen dela karbohidrato gutxiago hartzea eta gantz eta proteina irensketa handitzea, baina gertatzen dena bestalde batetik hor bai da normalean emakume askok sentitzen dagoela antojo gehiago edo gogo gehiago olako dultzea jateko. Orduan bai, berez gomendatzen da karbohidrato gutxiago hartzea, baina gorputzak igual eskatzen dutzu olako gauzak hartzea. Orduan, guk beti gomendatzen dugu bai, batzutan gorputzari kasu egitea eta gero ja hilekoa dator. Eta hilekoan gertatzen dena da, odola eta odolarekin batera burdin asko galtzen danez, eta ura bai, hor ondo hidratatzea, burdina gainera emakumeetan eta kirolarietan kontuan hartu beharreko mineral bat da, horren aportea bai handitzea, eta adibidez, haragia jaten baldin bada behintzat, haragi gorria, arrautzak, lekaleak sartzea, eta lekaleekin batera fruta zitriko bat sartzea postre moduan, burdin horren xurgapena handitzeko. Naia, gomendio pila bat emundozu, baina ze gomendio emungo zeben emaitza honak eta disfrutatu ahal izatekola, zerbait nagusia, zekin geratuko zinen? Elikadura aldetik nik esango nagona da etxea behintzat oinarritik hastea. Batzutan igual jentea entrenatzen hasten danean eta kirola egiten, hasten da bakarrik suplementazioan pentsetan, edo ze gel hartu beharko dut, ze batido errekuperatzaile, ze proteina, igual indarrariketak egiten duten erako.
hobeto da, etxea oinarritik hastea, eta honekin esan nahi dutena da egunerokotasuneko elikadura hobetzea. Osea, elikadura egunerokoan hobetzen baldin badut, horrek emaitzak asko hobetzen lagunduko duz, batez ere, egunerokotasunean behar duten aporte hori eukiko dutelako, edo eukiko dauelako nire gorputzak, ez? Orduan, interesantiena da egunerokotasuneko dieta horrekatzea. Etxea oinarritik hastea azkenean, ez? Oso ondo. Bueno, ba, eskerrik asko Naia, espero du emandako gomendio honei danak erabilgarriak izatea zuen erronka aurrera eramateko eta bueno, ba, garrantzitsuena disfrutatzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko.